Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Artatxonan gaude, eta Artatxonan ezagunak dira alde batetik San Saturnino eliza, batez ere inguruan dauden harresiak eta dorreak, baina baita ere baitugu hemen trikuharri arras bereziak, Nafarro guzian aurkitzen ditugun trikuharri berezinak eta hobe konserbatutak daudenak. Gaurko ibilbidea 2 kilometro eskaz ditu eta Artatxonatik joanen gara Portillo de Neriz eta Mina aldera. Hemen gaude, San Saturnino elizan, Erdi Aroko eliz erraldoia, berez, lehenago aipatu dudan bezala, Artatxona mugan dagoen, zegoen herriska bazen, mendi tontor batean, bere harresiekin, gotorleku moduan, eta eliza baita ere, eliz bat baino gaztelu bat dirudi. Dauka olako gaztelu antza.
Artasonan aurkitzen dugu harresi famatu hauek. Famatuak dira alde batetik ikaragarri ederrak direlakotz, baina baita ere hainbat filmetan agertu direlakotz. Harresi hauek Erdi Aroko herriska babesten zuten. Artasona Erdi Aroan sortutako herriska bat zen, berez garai hortan Nafarroko mugan zegoena, eta horregatik dago mendi tontor batean. Inguruan ikusten ditugun paisaiak, ikusten ditugun landa eremuak, zekaleak. Kontutan izan behar dugu, hemen ikusten ditugun dorreak eta ikusten ditugun harresiak, Erdi Aroan oraindik bazen beste bigarren harresi bat eta baita ere baziren olako dorre txiki batzuk inguratzen. Eta bueno, ja hemen bukatzen dugu gaurko ibilbidea, oraintxe bertan, Portillo Nerizeko trikuharrian gaude. Eta, bueno, kontutan izan behar dugu, hemengo trikuharriak, ez dira adibidez Nafarroako iparraldean aurkitzen ditugun trikuharriek bezala. Hemen, trikuharriek aisa handiago dira, eta trikuharriek hau azken finean hau hilerri bat zen. Hemen aurkitzen dugu kamara bat, gelatxo bat, gela hontan sartzen zituzten gorputzak, hilerri honek edo hilarri honek baitu 4.000, 5.000 urte, eta orduan ziur ere, segurazki ere, harri batzuk zituen gaineko aldean, hau zegoen dena erabat estalita. Orduan, orain dela 3.000, 2.000 urte, nolabait ere hilarri hauek ja ez ziren erabiltzen, ja orduan daukagu batez ere Nafarroko iparraldean, mendi lepoetan baitugu kromletxak edo harrizko
harriz egindako borobiloiek, arrespilak, eta hor berriz ja gorpuak ez ziren ja lurperatzen, baizik eta hor ja ziren errautsak uzten ziren olako kamera txiki batean. Gaur berez egin dugun ibilbidea polita, ibilbide ederra, zautu ditugu alde batetik Erdi Aroko hemen ditugun hainbat monumento ez, San Saturnino eliza, Artaxonako harresiak, bidean zehar ezagutu ditugu baita ere hemengo landa eremuak, olibondoak, mahastiak, zekaleak, eta ja hemen bukatzen dugu. Hemen, Kristo aurretik egindako hilerri hontan. Artaxonako herrie, harresiak eta megalitoak ikusita ondoren, ibilbidea bukatuta ondoren, radara hurbildu gara. Radan baita ere aurkitzen dugu Artaxonako antzeko herriska bat, baina kasu honetan herriska hau, naiz eta 12-13 mendeetan eraikia izan, ja 15. mendean suntsitu zuten. Hau da, Nafarroko Gerra Zibilan, Bianako printzea eta bere erdi aita Juan Bigarrenaren arteko gerra hontan herri hau suntsitu zuten eta geroztik gelditu ziren bakarrik herriaren aztarnak. Ez zen berraiki herria, baizik eta olola gelditu zen. Horregatik, naiz eta Artaxonako harresiak eta herriska oraindik daukate baita Erdi Aroko xarma hori, hemen berriz bai argi eta garbi ikusten da zer zen Erdi Aroko herriska bat. Kaixo, Katrin? Kaixo, Peio, egunon. Bueno, zu zara Giarte enpresaren kudeatzailea. Hemen bertan, batez ere Nafarroko erdialdean, bisita gidatuak egiten dituen enpresaren kudeatzailea. Hala da, bai, orain dela 14 urte sortutako enpresa gara, bi lankideen artean sortutakoa garaian, baina gaur egun 19 lankide biltzen gaituena. Ondarearen kudeaketaren inguruan lanean gabiltza. Bueno, zuek erakusten dituzain baldeku, horien artean, bai Herriberriko erregen jauregia edo Herriberriko gaztelua, baita Uxue, Eunate, eta adibidez baita ere bisita gidatuak egiten duzue hemen Radan. Hori da, bai, aipatu duzun moduan, Herriberriko errege jauregia bisitari gehien jasotzen duen balioa dugu. Baina gure ardura da lurraldeak eskaintzen dituen beste balioak agerian jartzea, ez? Eta nolabait Rada da beste balio hienetariko bat. Herriberriko errege jauregia bisitatu nahi duenak jakin behar du ere bai, Arradara gerturatu ezkero, ezagutuko duela Erdi Aroaren bizimodu xumea, eta ezagutuko du kontrastea nolabait, ez? Errege jauregian ezagutuko dugu errege eta erreginaren gortearen bizimodu poteretsua eta aberatsa, baina Arradara gerturatu ezkero ezagutuko dugu beste gizarteko
beste klase sumeen bizimodua, ez? Berez, ja Erdi Aroan, herri hau sortu zen Erdi Aroan, bere arresekin, bere defentsekin, azken finean zen mugako herri bat, ez da? Eta baita ere Erdi Aroan, erran bezala nolait ere, desagertu zen. Halase. Bai, errada, esan beharra dago oso lotuta dagoela Nafarroaren historioaren oso momentu latzarekin edo kritikoarekin. Lotuta dago Carlos Vianako printzearen inguruan sortu ziren gatazkak eta gerra zibile honi lotuta dago. Bere erdi aitarekin eta... Halase. Radako biztanleek momentu batean Radako biztanleek izan ziren Vianako printzearen kokatu ziren Vianako printzearen alde eta bere aita Juan Bigarrenak iria suntzitu zuen. Iria suntzitu zuen, bai. Eta orduan, geroztik, gero ja, herria desagertu zen, eta batian, horrela gertu zaigu, edo? Horrela, gaur egun arte, holase. Indusketa arkeologikoetan, han eraman zituzten indusketa arkeologikoetan oso aurkikuntza garrantzitsuak eman ziren. Agertu ziren errestoak oso egoera onean agertu ziren. Guztiz Erdi Arotik gaur egun arte bizitza ez delako eman erradan. Ez arresiak bakarrik, azken finean arresiak bai aurkitzen ditugu hainbat lekuetan, nahiz eta, jakinta gero Nafarroko konkistan arresi gehienak eta dorre gaztelu gehienak suntzitu, baina kasu honetan ez dira arresiak bakarrik, baizik eta gainera baita ere bizilekuak. Hor da berriz, bizilekuak, jendea nola bizi zen jakiteko, idei bat orokorra edukitzeko baita nola bizi ziren, ezta? Hala da, Erdi Aroko hirigintza ezagutzeko ere bai aukera ezin hobea. Mila esker, oso interesgarria dena. Mila esker zuei, nahi duzun arte. Aio, gero arte. Aio. Oraintxe bertan, Radako eliza harran gaude, San Nikolaseko elizan, eliza romanikoa, 12. mendekoa, eta eliz barruan daukagu erakusketa txiki bat. Hemen adibidez ikusten dugu nolakoa den herria, Artatxonan bezala, hemen inguruan harresia, baita ere mendi tontor batean, kontutan izan behar dugu, herriska hau baita ere sortu zen Nafarroko Erresumaren mugan. Zen mugako herri bat, herri defensibo bat, eta herriak kontrolpean zaukan inguruko paisaia, inguruko lurralde guzia. Alde batetik, gaur egun, hemen inguruan ikusten ditugu bai Aragoiko ibaia, baita Kaparroso, baina adibidez baita Erriberri eta hainbat leku, hainbat herri. Harresiak hementxe inguruan eta barruan eliza, San Nikolaseko eliza, eta karrikak, kontutan izan behar dugu, Erdi Aroko karrikak nahiko karrika organikoak ziren. Ez ziren
erromatarren garaian egiten ziren karrika xuxen-xuxenak, baizik kasu hontan nahiko organikoak, nahiko birgunekin eta bar. Eta eraikinak, etxeak baita ere nahiko modu kaotikoan bezala eraikiak. Alde batetik, etxe bizitzak, baita ere mendi tontorrean gaztelua, Artaxonako kasuan bezala dorre borobila handi bat, eta gero baita ere elizaren inguruan hilerria eta noski ur depositua. Kontutan izan behar dugu, mendi tontor batean gaudela eta orduan kasu hontan ura biltzen zuten ur deposito batean. Hemen gaude erdialeko karrika batean, eta karrika hontan, ikusten dugu karrika ez da erabat zuzena, baizik eta nahiko makurra da, eta karrikaren inguruan hemen ziren lehenako garai hortako etxe bizitzak. Etxe bizitza xumeak ziren, kasu batzuetan, bi solairuko etxe bizitzak, baina arras xumeak. Hau da, hemen ikusten ditugun hemengo planta hauek, segurazki ere hau zen sukaldea, eta gero bazuen berze lehenbizko solairu bat, solairu hortan ja hor logelak eta egoten ziren. Kasu batzuetan baita ere, azpikaldean zaukaten olako zulo handi bat, eta zulo hori biltegi edo despensa bezala funtzionatzen zuen. Gero ja, ikusten dugu nola, herria zegoen, erabat mugatuta, dena harresi handi batez inguratuta.
Alde batetik eliza ikusi dugu, San Nikolaseko eliza, baita ondoan dagoen hilerria, etxe bizitza ezberdinak, karrikak, eta hemen ja berriz daukagu ur depositua. Leheno aipatu duan bezala, kontutan izan eta herria mendi tontor batean dagoela, berez ez dago errekarrik, ez dago iturririk, eta orduan biltzen zuten, batez ere euria egiten zituen egunetan, euriko ura bideratzen zuten, eta ura hemen sartuz gero, hemen daukagu ur depositua edo aljibea. Hementxe, Radako harresin azpian bukatzen dugu gaurko saioa. Gaurko saioan, Artaxonako Erdi Aroko herrixka ezagutu dugu, bere harresi famatuak, baita ibilbide txiki bat egin dugu inguruko megalitoak ezagutzeko, eta akitzeko ezagutu dugu baita ere Radako Erdi Aroko herrixka. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.